Heziketa bereziko merezimendu lehiaketa. Heziketa berezin, 6 kolektibo desberdin barne biltzen die. Baina deialdien ikusiko zenun bezala, zati amankomun bat daukie kolektibo guztik, bai? Eta ondoren datoz, kolektibo bakoitzei erreferentzia egiten dien eranskinek. Bideotxo hontan, kolektibo guztik amankomunen dituen ataloi azalduko dugu. Vale? Eta ondoren beste bideo baten azalduko ditugu, kolektibo bakoitzei eragiten dieten eranskin horiek. Vale, meritu lehiaketa zer da, bai? Prozesu hau izango da, lan kontratu finko bihurtzeko prozesu bat. Hau da, pertsonal finko bihurtzeko prozesu bat. Esan bezala, meritu lehiaketa bat izango da, eta ez da azterketaik egongo. Bai, meritu lehiaketa bat zer da? Bakoitzek aterako ditu, behar ditun ikastarok titulok lan esperientzik eta bat eta beste, bakoitzek bere kartak. Eta hoiei dagokien valorazioa eta puntuazioa inondoren, ordenauko zaigu puntuazio horren arabera, eta orden horren arabera jungo ga finkatzen, bai? Hoi da meritu bidezko lehiaketa. Zeinek hartu dezake parte? Baldintzak betetzen ditun edonork, bai? Eta ez da puntuazio zehatz bat behar. Askotan galdetu izan diguzue, meritu lehiaketan parte hartzeko puntuazio minimo bat behar da, hau da, adibidez, 6 puntu izan behar ditut, ez. Ez dau puntuazio minimoik eta ezer zehaztuta, irikieda, eta baldintzak betetzen ditun edonork hartu dezake parte. Baldintza horiek zein die? Bueno, batetik ditugu betekizun orokorrak, deialdiko 2-3 atalen zehazten dienak, hau da, Europar Batasuneko herrialde batzeko kide izatea, 16 urtetik gorako izatea, bai, hor badaude baldintza orokor batzuk, eta gero daude oinarri espezifikok. Hasieran aipatu dugun bezala, kolektibo bakoitzeentzako oinarri espezifiko batzuk daude zehaztuta, 2., 3., 4., 5., 6. eta 7. eranskinen. Eranskin horiek aurreago beste bideotxo batzutan azalduko ditu. Bale, baldintza orokor hauek eskabide epea bukatzen da eguneako beteta izan behar ditugu. Baldintza orokorrak eta espezifikok, bai? Hau da, eskaera epea bukatzen bada demagun otsaien 20, otsaien 20ako meritu edo merezimendu guzti horiek lortuta izan behar ditugu. Ni baldin banaiz formakuntza batiken martxon bukatzen dana eta eskaera epea otsaien 20 arte baldin bada, ikastaro horrek ez ditzen batuko. Bai? Hizkuntza eskakizunak. Atalau azalduko dugu, baina kontutan izan ez duela kolektibo guztitan eraginik izango, bale? Batzutan bai, beste batzutan ez. Zergatik sartu dugu diapositiba hau? Kolektibo batzutan badaude lanpostu batzuk perfildunek dienak eta beste batzuk perfilgabek, hau da, euskera eta erderako lanpostu daudenek. Beste kolektibo batzutan denak euskerazkoak die, bai, orduan diapositiba honek ez dute eraginik izango, baina, bueno, modu orokor baten azalduko dugu. Batetik ditugu perfildun langilek eta beste batetik perfilgabeko langilek, bai? Perfildun langilek, hau da, HLA edo goragokoa duten langilek, lanpostu guztitako aukera izango dute, bai? Lanpostu guztita aurkeztu ahal izango die. Eta perfildun langile batek perfilgabeko lanpostu bat hartuko balu, kontutan hartu, lanpostui perfildun izatea pasako litzekela. Perfilgabeko langilek aldiz, perfilgabeko lanpostutara bakarrik aurkezteko aukera izango du, bale? Eta euskara ezagutzak bakarrik kontutan hartuko die lanpostu perfilgabe bat hartzea goatzen garaien. Zergatik baldintzatako bat dalako euskara ezagutzak izatea. Orduan, hoi ja de facto ez da kontatzen eta bakarrik hartuko da kontutan lanpostu perfilgabe bat hartzea goatzen. Hurrengo diapositiba honekin berdin, bai? Desgaitasuna duten langileentzako gordetako lanpostuak. Kolektibo batzutan gorde die lanpostu batzuk, beste batzutan ez. Deialdiko lanpostu guztin, eskaintza hontako lanpostu guztin 7% bat, gordeko da desgaitasuna duen pertsonantzako, bai? Gutxi gorabehera 37 bat lanpostu izango lieke. Lanpostu haueta aurkezteko baldintza 133ko desgaitasun edo goragoko desgaitasuna aitortu izatea izango da, eta eskaera betetzeko garaien zehaztu beharko deu ze modalitatetan edo parte hartu nahi dugun, bai? Ni desgaitasun bat baldin badauket, erabaki beharko dut. Desgaitasune duten langileentzako gordetako 37 lanpostu horietan parte hartu nahi duten, edo orokorren hartuko duten parte beste guztikin batea, bale? Kontutan hartu, betegabe gelditzen dien lanpostuk, bai, desgaitasuna duten pertsonan bidez beraientzako gordeta dauden lanpostuk ez badie betetzen, beste sarbide orokorrerako gordeko liekela. Baldin eta
betetzen dien lanpostu horiek 100% baldin badie, bai? Ez baldin badie 100% iristen, hurrengo deialdi bateako utziko lieke. Merezimendun baremua, atal hontan egiten dugu laburpen orokor bat, bai? Meritu lehiaketa hontan, gehienez pertsona batek 100 puntu lortzea izango luke. Eta 100 puntu horiek nola lortzen dien, bi azpiataletan banatzen da. Batetik, esperientzia, eta bestetik, bestelako merezimendun bidez, bai? Izan daite formakuntza, titulazioak, bai? Olako merezimendu desberdinek. Orduan, esperientzia 60 eta bestelakoak 40. Esan bezala, eskabide epea bukatzen da eguneako, meritu hori denak lortuta izan behar ditugu, bale? Eta azken, pertsona bakoitzen azken nota edo kalifikazioa izango da, atal bakoitzen lortu dugun puntuazio horien batura. Eta betire gehienez, 100 puntu izango da. Bale, hemen saiatu gehien laburpentso bat prozesu guztina, aizkenen behin-behineko, behin-betiko zerrenda asko izango ditugulako prozesu guztin zehar, bai? Orduan dugu eskema moduko bat bisualago izateko eta ondo ulertzeko prozesuen nola izango dan. Batetik, ikusiko dezuen bezala, jarri ditugu 3 puntu beltzez edo resaltauta, bai? Aizkenen izango dirako prozesuko 3 puntu garrantzitsu. Lehenengo puntu izango da, eskaerak, dokumentazio eta ordainketa. Hau izango da, prozesun ea onartzen gaituzten, bai? Prozesun sartzea onartzen diazue, bai? Nikola planteatzen dut galdera horien bidez, bai? Lehenengo izango da, prozesun sartzea onartzen diazue, gero, behin-behineko behin-betiko zerrendak eta erreklamazio epeek eta hori denak ongo die, eta sartuko gineke bigarren fasen. Bigarren fasea da, merezimendun balorazioa eta izan gaiek ordenatzea. Galdera zein izango litzake? Lehenengo fasen onartu diazue sartzea, guain, balora hoiazue mesedez. Bai? Lehenengo onartzen diazue, eta gero, onartu diazuela guain, balora hoiazue. Bai? Hemen berdin, behin-behinekok, erreklamaziok, behin-betikok eta gora jotzeko errekurtsok, eta sartuko gineke 3. fasen. 3. fase izango da plaza aukeratzea, eta hautatuak eta ordezkoak zehaztea. Lehenengo faseko galdera zan, onartzen diazue prozesun sartzea, bigarren fasekoa da, onartu diazue guain, balora hoiazue, eta 3. izango da, balorau diazue, guain, hautatu diazue, finko izateko hautatu diazue, bai, 3 fase horiek, bale, kontutan izan mesedez. Eta gero, azkeneko 3 horiek die, prozesu aurrea dijoneran, behin beharreko beste batzu, bai, baina ez garrantzi gutxigokok, baina, markau nahi izan ditugu lehenengo 3 horiek, bai, nolabait puntu importantek izango direlako. 4. izango litzake dokumentuk entregatzea, 5. finko gisa kontratatzea, eta 6. osasun azterketa. Lehenengo fasen sartuko, bai? Eskaera, dokumentazioa eta ordaintzea. Parte hartu nahi deun hautaketa prozesu bakoitzeko eskaera bat inbeharko dugu. Zesan nahi honek. Ni hezkuntza laguntzako espezialista balima naiz, eskaera bat ingo dut hezkuntza laguntzako espezialista bezala, baina demagun ditutela ikasketak zein hezkuntzako interprete izateko. Orduan, zein hezkuntzako interpreten merezimendu lehiaketan parte hartu nahi balin badet, inbeharko dut beste eskaera bat, bai? Osea, hainbeste eskaera, hainbeste prozesutan sartu nahi balin badet, hainbeste eskaera inbeharko ditut. Bale? Eskaera hauek nola inbeharko die? Aukera desberdinak daude, baino bai deialdin zehazten da bide elektronikoa lehenesteko, bale? 2 aukera izango genituzke, bide elektronikoa, hau da, ezigunea bitartez, edo bestela, horbeko lege horrek aipatzen ditun puntu horietan, registro elektroniko, posta bulegotan, bulego kontsularretan, hala ere guk aizkenen erabaki pertsona da eta norberak ikusi behar du, baina bide elektronikoa lehenestea gomendatzen dizuegu. Ezigunea bidez izango da, eta posible da egotea jendea ezigunen pasaitzik eta ezer ez daukena, bai? Orduan, eskaera itiakon, SMS baten bidez jasoko luke eziguneako pasaitze eta erabiltzailea izango litzeke nan zenbakia. Hautaketa prozesun zehar, espediente moduko bat zabalduko zaigu, eta orduan funal izango gea ikusten gure informazio guztie ezigunen, bai? Denbora guztin, prozesuen nola dijon gurekiko, ezigunen egongo da argitarauta, zintzilikauta. Vale. Dokumentazioa. Dokumentazioa, hemen atalontan entregau beharko genuke, eranskin horietan aipatzen dien merezimenduk egiaztatzen dituzten dokumentazioak, bale? Noiz aurkeztu beharko ditugu eskaera epe horren barrun.
Eta ze aurkeztu beharko dugu? Ofizioz zenbatzen ez dien merezimenduk, eta ofizioz konputagarrik izan arren, ezigunean jasota ez daudenak. Vale? Hemen, aipatzen dugu zehaztapen gehiago dauzkezuela, lau puntu lau deia, lau atalen, deialdi barrun, aizkenen merezimendun atal bakoitzena azaltzen dalako oso ondo, bai? Azalpen guztik dituzue, hizkuntzai dagokionez, publikoko lan esperientziri dagokionez, ikastetxe pribatutako esperientziri dagokionez. Orduan, komenigarria da, mesedez, lau atala ondo behidatzea, bale? Eta lehen aipatu dugun bezala, eskabide epea bukatzen den eguneako, merezimendu guzti horiek lortuta izan behar ditugu. Ze gertau daike eskaera bat baino gehiago iken baditugu, bai? Adibidez, lehen jartzen duen adibidea, ni hezkuntza laguntzako espezialista bezala apuntatzen naiz, edo zein hizkuntzako interprete bezala. Kategori bakarren izan daiket hautatu, osea, ezin naiz bi kategoritan finko bihurtu, baten bakarrik izango naiz. Orduan, hortako lehentasun urrenkera bat aukera beharko dut, bai? Esan beharko dut, bi inarten zein nahiago deten, egoera emango balitz, bitako zeinetan nahiko nukeen egonkortu. Lehentasun hori adieraziko ez banu, eta pentsau, bi kategoritan dauketela aukera egonkortzeko, ez badet aurrez zehaztu lehentasun hori, puntuazio handina lortu deten kategorin egonkortuko nitzeke. Adibidez. Hezkuntza laguntzako espezialistatan lortu ditut, imaginau, 94 puntu, eta zein hizkuntzako interpretetan 80. Ez dut zehaztu lehentasunik, eta bietan finkatzeko aukerak ditut. Finkauko nitzeke, hezkuntza laguntzako espezialista bezala, puntu gehiago hor ditutelako. Eta ez banuke adieraziko lehentasunik, eta bietan puntuak eta berdin lortuko banuke, bai hezkuntza laguntzako espezialistan, eta baita zein hizkuntzako interpretetan, imaginau, 94 puntu ditutela bietan, eskaera data hartuko da kontutan, bai? Noiz indeten eskaera. Orduan, lehenengo indeten eskaeran, geldituko nitzeke egonkortuta. Ordainketa. Ordainketa itxeko epea izango da berdine. Eskaerak aurkezteko azken egune, baino lehen, bai? Epe horren barrun inbarko dugu ordainketa. Eta epe hortatik kanpo iken badegu ordainketa, kanporatuk izango geha. Kontutan hartu, gero aurreago aipatuko dugu, denbora tarte bat izango da akatsak zuzentzeko, bai? Ordainketa epez kanpo ite ez da akats bezala ulertuko. Orduan, epez kanpo ite badegu, prozesutik kanpo geldituko gaineke, osake kontuz, data guzti hauekin, bale? Eskabide bakoitzeko tasa bat ordaindu beharko dut. Hau da, hezkuntza laguntzako espezialista bezala aurkezten baldin banaiz tasa bat, eta zein hizkuntzako interprete bezala aurkezten baldin banaiz beste tasa bat, bai? Eskaera bakoitzekin tasa bat ordaindu beharko dut. Eta ordainketa egiteko bi aukera ditut, edo online edo offline. Online egiteko aukera desberdinak daude, hor ikusten duzuen bezala, bai? Banka elektroniko bidez, hor dauden banketxe horietako erabiltzaileek edo balin bagea, banka onlineetik ordainketa egiteko aukera izango genuke, bestela Bizum edo txartel bidez, bai? Gure lankide batzuk aipatu diguenagatik, irakasleen meritu lehiaketan arazok izan dituzte, bai banka onlineko ordainketakin eta baita Bizumeko ordainketakin. Orduan, gomendatzen dizuegu horregatik dauzkeu beltzez resaltauta, negritan, txartel bidezko ordainketa gomendatzen dizuegu. Gero beti esaten duguna, erabaki pertsonala da, eta batek nahiago du Bizum bidez, aurrea. Baina jakin behintzat, arazok izan diela, eta gure gomendioa dela txartel bidezko ordainketa. Offline ordainketako, ordainketa gutun imprimatu bat izango deu, eta horrekin junbarko gea, horra agertzen dien banketxe horieta, bai? Bestela kutxazain automatikotan itxauriko genuke, edo mugikorrakin gutun hortan agertzen den QR bat eskaneau, eta horren bitartez. Lehen esan deuna, ordainketako tasa, imaginau, 15 euro diela, eta nik 17 euroko ordainketa bat indet, kopurue ez da ondo, hoi akats bezala ulertuko da. Eta akatsen zuzenketako epe hortan, ordainketa hori zuzentzeko aukera izango nuke. Ordainketa epez kanpoin balin badet, ez da akatsa eta prozesutik kanporatu izango naiz. Orduan, mesedez, lehen esan bezala, kontuz datakin. Eta gero, bukatzeko ez dala beharrezkoa, ordainketa horren egiaztagirien administrazio bialtzea, bai, beraiek zuzenen jasotzen dute informazio eta datu horiek, eta badakie, zeinek ordaindu duen, eta zeinek ez. Eskaerakin ditugunen,
aterako da onartun behin-behineko zerrenda bat, bai? Eskabidea epea bukau eta gehienez hilabete bateko epen. Onartu ez zaigu nahi, agertuko da hor zergatik, bai? Arrazoi batzuk agertuko die. Eta hemen dator lehen aipatzen gendun hutsen zuzenketa. Izango da erreklamazio jartzeko epea eta baita akatsak zuzentzeko. Jo ba, ordainketa gaizkin dut, hau zuzendu deiket, ezta? Ba, ordan. Eskatzen dut edo egiten dut indarreko guzti eta akatsoi zuzentzen dut. Behin, akatsoiek zuzentzen ez baditugu, ulertuko da prozesun atzea egiten deula, bai? Nik adibidez, lehengo adibidea. Ordainketa ez badet ondoin eta akatsan zuzenketako epe hortan ez badet akatsoi zuzentzen, ulertuko da prozesun atzea egiten dela eta kanpo geldituko nintzeke. Behin erreklamazio guztik aztertuta eta bat eta beste, aterako lieke behin betiko zerrendak, bai? Denbora guztin hor agertzen da, baina informazio guztia ezigunen nengo da ikusgai. Eta behin betiko zerrenda horien aurka erreklamazio gora jotzeko errekurtso jartzeko aukera izango dugu baita hilabete bateko epen, zerrendak argitaratzen dien hurrengo unetik kontatzen hasita. Onartutako izan gaien zerrendan, bai behin-behinekon edo behin-betikon agertzek, ez du esan nahi finko bihurtuko geanik. Bale? Puntu hontan zerrendan onartu bezala agertzen bagea, erantzun behar dugu lehenengo galdera, bai? Onartzen diazue prozesun sartzean, osake, zerrenda horietan agertzek esango luke prozesun sartu gehala. Ez finkauko gehala, baizik eta sartu gehala. Oain hasiko da hemen beste saltsa guztia. Ja sartu geha eta pasatzen geha bigarren puntua, bai? Merezimendun balorazioa eta izan gaiak ordenatzea. Behin prozesun sartu gehala, hemen ja bakoitzek atera beharko ditu bere karta guztik mahai gainea, bai? Ba, nik ikasketa hau ditu, nik titulazio hau, nik lan esperientzia hau, formakuntza hauek, eta ingo zaigu balorazio bat. Ba, titulu honek hainbeste puntu emango dizkizu, esperientzia honek hainbeste puntu, bai? Orduan, balorazio egin da gero, aterako die behin-behineko zerrenda batzuk, nun agertuko gean hautagai guztik, balorazio horren arabera ordenauta, bai? Merezimendu lehiaketa hortan lortu ditugun puntuazioen arabera ordenauta. Eta hau baita, esandakoa aterako da ez zigunean. Bale, behin-behineko zerrenda ateratzen denen, erreklamazio jartzeko epe bat irekiko da, 10 egun balio dunekoa, eta erreklamazio horiek aztertuta gero, behin betiko zerrenda. Eta ondorioz, gero, gora jotzeko errekurtso egiteko epea. Bale, datak, behin-behineko eta behin-betiko zerrenda hauen datak ez daude zehaztuta, eta epaimai bakoitzen arabera izango da, bai? Epaimai bat oso kargauta esan nahi dizut izan gai asko balora baldin baditu, eta bat eta beste, bat denbora gehiago behar izango do, parte hartzaile gutxigo dituen epaimai batek, baina orduan epaimai bakoitzek bere martxan edo bere lankargan arabera jungo da zerrenda horiek argitaratzen. Alare, kondutan hartu, bueno, SMS bidez jakinarazpen bat izango deula, bale? Orduan, lasaion eta, bueno, SMS-a jasotzen deunen, badenok, ez zigunen behiratzea, berba gauden edo ez zerrenda horietan. Bale, balorazio eta ordenatze hortan, diapositiba hau sartzen dugu bazpadare, baizkenen garrantzitsu izan daikelako, berdinketa ematen baldin bada nola jokauko den, bai? Bi langile edo bi pertsonan artean berdinketa ematen bada baremo hortan, lehenengo irizpidea izango da, esperientzia espezifikoko atalen, egun gehiago ditunan alde ingo da, bale? Puntu hori behiratu eta enpatauta edo berdinduta jarraitzen baldin bada, pasauko da bigarren puntua aztertzea. Esperientzia orokorran atalen, zein edauke puntuazio gehiago. Horren arabera erabakiko litzeke. Berdinketa jarraitzen bado, urrengo puntua pasako gineke, bai? Oposaketa prozesun bat gainditu do bitako batek? Ba, bai, ez, horren arabera jungo litzeke kriba hori egiten, bale? Orduan, bueno, ez dirutenak azalduko, hor dauzkezue irizpide, berdinketa apurtzeko irizpide guztik. Bale, lehenengo puntun onartu gaituzte prozesun sartzea, eta bigarren puntun balorau gaituzte. Oain ze gertauko da? Ba, plaza aukeratzea, eta hautatuk eta ordezkok zehaztea. Langile guzti, bueno, prozesun parte hartzen dugun langile guztik, plaza aukerauko dugu, bai? Merezimendu hoien puntuak eta horren arabera, ordenauta, ba, puntu gehien ditunak ingo du bere aukeraketa, bigarrengok, hirugarrengok, bai? Orden hortan, lanpostu bat edo plaza bat aukerauko dugu. Eta behin denok plaza aukerau deunen, ordun esango da, zu bai eta zu ez. Bale? Ordun hautatuko die pertsonak, eta agertuko die pertsona hautatuk eta ordezko. Bale, zenbat pertsona izango die, ba, pentsau, 520 lanpostu baldin badaude, 500 pertsona hautatu, eta 520 pertsona hautatu, eta 520 pertsona ordezko. Hoi zergatik da?
Hautatu horietatik jendea biden erortzen baldin bada, dokumentazioa ez dolako ondo entregau, ez dolako kontratu ezin hau. Mediku azterketa ez dalako azaldu, bai? Finko izateko hautatu izan dien 520 pertsona horietatik jendea erortzen ari eran, ordezko jongo die sartzen, bai? Bat erortzen baldin bada, ordezko bat sartuko da. Horregatik kopuru berdinen asuntoi. Bale, orduan, hautatun behin-behineko zerrenda aterako litzeke ezigunean, erreklamazio kileko epea hongo da, gero behin betiko katerako lieke, eta gora jotzeko errekurtso kileko epea hongo da, bale? Ordezko hauek nola ordenauko die, baita lortutako puntuazioen arabera, bai? Eta lehen esan duten bezala da, hautatun bat erortzen baldin bada, ordezko bat sartzen da. Ordezko bezala daun pertsona bat, pentsau, ni nau hezkuntza laguntzako espezialistan merezimendu lehiaketan, ordezko bezala. Momentuz ez nau finkatzeko, baina bueno, ordezko bezala nau. Eta zein hezkuntzako interpreten zerrendan, nao finkatzeko, osea, hautatu bezala, bai? Baten nao ordezko bezala eta beste nao hautatu bezala. Bost egun balioduneko epea izango dut, nik erabakitzeko, gelditzen naizen zerrenda baten ordezko bezala, edo beste zerrendan finkatzeko aukerakin gelditu nahi deten. Esaten dut aukerakin, guaindik ez naizelako finkoa izango, bai? Guaindio gauza gehiago inbarko ditutelako, baina, bueno, ordezko bezala edo finkatzeko aukerakin gelditzen naizen, bai? Hor kontu zibili, kolektibo baten baino gehiago eskaera egiten dezuenak, bale? Zatik gertaudeik baten ordezko bezala egote eta besten finkatzeko bezala, orduan kontuz, bale? Bost egun balioduneko epen adierazi beharko genuke ze egoeratan gelditu nahi deun, eta adieraziko ez balitz, kontutan hartuko da hautatu izan naizen espezialitatea. Hau da, zein hezkuntzako interpreten zerrendatan hautatue bezala baldin banau, hor geldituko naiz, eta hezkuntza laguntzako espezialistan ordezkon zerrendatik eroriko nitzeke. Ordezkok merezimendu lehiaketako ordezkok, hau ez da ordezkapenetako zerrendak kontukin, ez dauk ezer ikusi, bale? Kontuz ez nahastu. Hau da, meritu lehiaketan finkatzeko dauden pertsona horien ordezkon zerrenda bat. Nadak eder bestekin, bale, bazpare argitzen dut, zati batzutan zalantzak sortzen dira eta normala da, Bale, behin fase hau edenak pasatakon, berriz daukeu dokumentuak entregatzen. Claro, gure galdera zen, berriz dena entregau behar dugu? Bale, printzipioz, ez. Aurrez dena ondo entregau baldin badeu eta ondo egiaztau baldin badeu, puntu hontan ez genuke ezer entregau beharrik izango. Bai, horregatik jartzen dugu. Aurrez modu frogagarrian egiaztatu ez diren dokumentuak. Pentsa, entregau de titulu bat, eta administrazioetik esate jate behi da. Zure titulu honekin zalantzak ditugu. Benetazkoa dan, manipulauta daun, orduan mesedez. Entregatzea daukezu, ez dakit tituloa eta ez dakit espediente akademikoa ikasketa hoiena, bai, orduan beraiek esango digue, beste zerbaitekin gehiokin egiaztatzeko, bale? Orduan puntu hontan, aurrez dena ondoin badeu, ez genuke ezer inbeharrik izango. Gertaudike, baietz, bale? Orduan izango genuke, 20 egun balioduneko epea. Dokumentu horiek ze baldintza izan beharko dituzte, jatorrizkoak izan beharko due, edo lokalizatzailea, edo sinadura elektroniko dunek, hau da, manipulau ezin daizkena, saiek ikusteko, bai, benetazko dokumentu da, hau ez dago manipulauta, eta egiaztatzen dugu hau honek balio diola, bale? Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza ofizialetako baten emarko luke, eta beste hizkuntza baten baldin badau, zinpeko itzulpen batekin entregau beharko genuke. Eta, ze gehiago, entregau beharrako dokumentazio guzti hori denak, jumarko lieke hor beltzez jarri deun dokumentu horrekin batea, bai? Hautatuek dokumentazioa entregatzea, hango da dokumentu bat ez egunean pentsatzen dut, edo bai hezkuntzako webgunen edo eskura, izen hori daukena, bai? Hautatuek dokumentazioa entregatzea, orduan deskargau beharko deu edo ez dakit nola, dokumentu horrekin batea bintzat, entregau beharko genuke beste guztie. Dokumentazio aurkezten ez donak. Dokumentazio aurkeztuta gero ondore gaztatzen balin bada ez dala benetazkoa, edo baldintzak ez diela betetzen, edo gure funtziok edo betekizunek betetzeko gaitasun psikiko edo fisikoik ez daukula ondorioztatzen balin bada, edo ganadalakoa, prozesutik kanpo geldituko gineke. Orduan kontuz, dokumentazio entregatzekin, datakin, ordainketakin, hor baditugu puntu pila bat, kontutan hartu beharko. Zati gero orduri jartzen dira, eta datak irizten daizkigu gainea, eta titulo baten kopia ez deu lortu, bai, orduan kontu zibili. Eta gero, lehenengo galdera, onartzen diazue sartzea, onartu diazue. Oen, balorau diazue. Eta hirugarren galdera, hautatua izan naiz, bai. Ze izango litzeke hurrengoa? Kontratu sinatzea, bai, finko bezala.
Orduan, dokumentazio guztia aztertu eta baldintza bete ditugula egiaztatzen denean, finko bihurtzeko prozesua hasiko litzeke, hor dokumentazio bat entrega beharko deu, irakasleen kasun badakit, famili mediku betetako dokumentu bat, beraiek adieraziko digu ez zer, baina inbarko ditugu beste tramite batzuk ja, benetazko finko bihurtzeko. Eta kontratu sinatzea, bale? Kontratu sinatzea oso garrantzitsua da. Ez badeu kontratu sinatzen, finko izaera galduko genuke. Orduan, kontuz, oso garrantzitsua. Bale? Eta gero bitarten, izango gea, mediku azterketa bat itxeko deituko gaituzte. Mediku azterketa hortan emaitza izango da gai edo ez gai, eta bai edo bai mediku azterketa hori inberren gaude, bai? Ez bagea juten mediku azterketa horta, eta justifikazio bat baldin badaukeu, ingo digu azterketa beste egun baten. Baina justifikazioik ez baldin badaukeu, ez gai bezala gertuko gea, eta prozesutik kanpo geldituko geineke. Bale? Eta bukatzeko, jende asko galdetzen do. Ni prozesu honetan momentu baten atzea indeiket, edo hor aukera desberdinek aipau ditugu. Tasa ez ordaintzea, tasa ez ordaintzea edo epez kanpo ordaintzea. Dokumentazioa ez aurkeztea edo beharrezko dokumentazioa ondo ez aurkeztea. Mediku azterketa ez jutea, kontratua ez sinatzea. Egoera hori denatan, prozesutik kanpo geldituko gineke. Orduan, mesedez, kontu zibili. Eta nire aldetik listo, nik uste gehiena azalduta gelditzen dela. Orduan, jakinoi, kolektibo bakoitzei dagokion eranskinen azalpena, aparteko bideotxo batzutan izango dezuela hor bertan zintzilik hauta. Venga, mila esker, animo eta zorte on denai.